Bideo honetan, arigunak identifikatzeko tresna nola eskuratu azalduko dizuet. Dakizuen moduan, entitate batek izena ematerako zenbat arigune dituen jakin beharko du. Entitate simple edo txikien kasuan erresa izango da arigunak non dauden ikustea, baina entitate handi laguntzeko tresna bat prestatu dugu. Tresna hau Euskaldiko webgunean izango dizute eskuragarri eta nola eskatu erakutsiko dizuet orain. Lehenik eta behin Euskaldiko webgunean sartuko gara ariguneak atalean. Hemen, izena emateko tokian, behera jarraitu eta arigunak identifikatzeko tresna eskatu formulario edo galdetegia aurkituko dugu. Galdetegia hau beteta, emailera iritsiko zaigu tresna. Orduan, gure datuak sartu, permiso guztiak eman, eta bidali sakatuko dugu. Hemen, baieztapen mezua ikusiko dugu eta emailera joan beharko dugu tresna eskuratzeko estekaren bidez. Orduan, emailean sartuko gara eta hemen aurkituko duzue Euskaralditik jaso duzuen mezua. Emaila iriki eta dokumentuak esteka honetan klikatuko dugu. Esteka honek Drive karpetara eramango gaitu eta bertan aurkituko ditugu beharko ditugun 3 artxiboak. Lehenengoa, arigunak identifikatzeko tresnaren azalpena, PDF batean. Hemen daukazue. Bigarrena, arigunak identifikatzeko tresna bera, Excel taula bat dana. Eta hirugarrena, arigunak identifikatzeko tresna nola erabili azaltzen duen bideoa. Gogoratu, arigunak identifikatzeko tresna zuentzako dela eta datu horiek ez dituzuela inon entregatu behar. Beraz, tresna hau deskargatu egingo dugu ondoren guk gure kabuz betetzeko. Arigunak identifikatzeko tresna deskargatzen dezuenean, gogoratu nola erabili jakiteko PDF-a eta bideoa dituzuela. Bertan emango zaizkizue azalpen gehiago. Arigunak identifikatu ostean, Euskaraldian izena emateko prest egongo zate, arigunak.euskaraldia.eus webgunean. Arte! Bideo honetan azaldutako kontuan edozein galdera edo zalantza baldin bazkazue, gogoratu hemen begian iruzkinetan galdetu ditzakezuela. Bestela, entitateak @euskaraldia.eus helbide elektroniko